Egunon guztioi eta ongi etorri gure kongresu honetara. Lanezko egin dugu denon artean kongresu hau antolatzen eta lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuet antolaketa honen atzean ibili zareten guztioi eta nola ez baita gaur udaletxen hemen zaudeten zinegotzi eta alkate guztiei. Gobernantzaren inguruan hitz egingo dugu, gobernantza onaren inguruan, partaidetzaren inguruan, eta hor, ulertzen dut gainera, Gipuzkoa osoan ari garela lan handi bat egiten, eta nahiko genuke gaurko honetan hori guztia denon artean partekatzea. Etorkizuna ari gara lantzen, ezinbestekoak gara denok, eta etorkizuna horretan oraina eta etorkizuna landu beharra dugu, ikusita zeintzuk diren gure puntu sendoak, zeintzuk diren baita gure ahuleziak eta abian jarri gobernantza onaren apostu berri hau. Gobernantzaren protagonista bakartzat gobernua duen aginte eredu tradizionalaren aldean, gobernantza onaren ezaugarria da herritar, eragile eta entitate asko izatea, beren ekintzak koordinatu behar dituztenak. Gizarte eta ekonomia garapen jasangarri baten alde, euren inguruan aberastasuna ongizatea eta berrikuntza sortzeko. Politika eraberritzeko, lehenik eta behin, jendearekin erlazionatzeko dugun modua aldatu beharra dugu. Eta hori, behin eta berriro esateaz gain, behin eta berriro esaten digute herritarrek burutzen ditugun inkesta guztietan. Herritarren eta gizarte antolatuaren nahiak, barne hartzen dituen eredua, bakarrek izan daiteke eraginkorra. Helburu horrek eskatzen du adoste ariketa bat egitea politika publikoak gauzatu aurretik. Egingo denak ahalik eta babeserik handiena izan dezan. Sortu, partekatu eta lankidetzan aritu guztion artean. Horixe da, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta hemen gauden udalen izenean, legealdiaren bigarren zatiari hasiera emateko daukagun pentsamendu nagusia. Paradigma berria eta jarrera berria. Horrek eskatzen du herritar, eragile eta entitate nagusien partehartzean oinarritutako politikak diseinatzea. Eragile horiek erabaki publikoak hartzeko fase ezberdinetan esku hartzen, hausnartzen eta laguntzen baitute. Bai erabaki horiek diseinatzerakoan eta prestatzerakoan eta baita horiek gauzatzerakoan eta ebaluatzerakoan. Gobernantza berriaren aldeko apustu hau guztiz bazator Gipuzkoarron izaerarekin. Egiteko gure moduarekin eta historiarekin. Guztiontzat ezaguna da, sortu ditugun ekimen eta proiektu garrantzitsuenak, arrakastatsuenak, berritzaileenak, gizartearen erronkei eta eskarei hobekien erantzun dietenak, eta nazioarte mailan gainera aitorpen jasotzera eraman gaituztenak, eragile publiko eta pribatuen eta erakundeen eta gizartearen arteko lankidetzaren eta ahalegin bateratuaren emaitzak izan direla. Eta ez da harritzekoa. Kontuan izan da gure lurraldeak, gizarte kapital aktiboa, dinamikoa eta berritzailea duela. Eragile eta elkarte sare zabal bat dugula. Eta ez dela mugatzen aginte publikoei gauzak eskatzera, edo gure esku ustera gauzak nola egin behar diren. Aldiz, berea izaten da ekimena eta alderdi askotan aurretik joaten da. Beraz, esan dezakegu Gipuzkoak oinarri sendoak dituela bide berri honi hasiera emateko. Baina zergatik da beharrezkoa denon artean egiten ari garen apustu hau. 3 arrazoi nagusi ikusten ditugu bereziki. Alde batetik, partaidetza politikoko mekanismo tradizionalaren krisia. Hori ari gara bizitzen. Eta horrek behartzen gaitu ordezkaritza eredu berriak bilatzera. Betiko erakundeak,
hainbat hamarkadetan nolabait egonkorrak izan direnak, zalantzan jartzen dira orain. Bestaldetik, administrazio publikoen eta sektore pribatuen esku dauden esku hartzen mekanismo batzuek ere aholdu egin dira. Gaur egun, argi eta garbi esan dezakegu, erakundeok, gure kabuz, ezin diegula inola ere etorkizuneko erronkei behar bezala aurre egin gu bakarrik. Ez daukagula gaitasunik, eta denok ezinbestekoak garela etorkizun hori lantzerakoan. Eta gero mundua, gure mundu hau, gero eta konplexuagoa baten bizigaren mundu hau, gizartea gero eta zorrotzagoa den honetan, batez ere ordezkari politikoekiko, asko aldatzen ari da. Eta partaidetza eta lankidetzak beharrezkoak dira konponbide egokiak bilatzeko ziurgabetasun handiko testuinguru batean eta segurtasuna eskaintzeko erakunde publikoetatik. Gero eta desberdinagoak garen gizarte honetan, baina aldi berean elkar konektatuta gaudenok eta ondorioz elkarren menpeko garenok garbi daukagu zerbait berria egin beharra dugula. Beste modu batea kudeatu behar ditugula erakunde publikoak. Gaurkoan, Gipuzkoan, 6 udalek herritarren partaidetza sustatzeko antolatutako proiektu zehatzak ezagutu ahal izango ditugu. Herri askotan ari dira garatzen. Guk 6 aukeratu ditugu. Irun, Hernani, Urnieta, Tolosa, Donostia eta Oñati. Kolore politiko guztietako udalak. Denak garelako, berrio diot, ezinbestekoak. Eta horri lotuta, azpimarratu nahi dut aurrera pauso handi bat eman dugula denon artean orain dela gutxi. Gipuzkoa udal guztiak organo bakar batean elkartzea. Partaidetza indartzeko, indarrak batuz. Betiko errezeta. Gustatuko litzaidake gainera puntu honetan sakontzea. Alde batetik gune berri honetan partaidetza bultzatu ahal izango dugun, herriz-herri, politika publikoen diseinu, garapen eta ebaluazioan. Sarean lan egingo dugu. Udalek sekulako garantzia duzue partaidetza bultzatzerakoan. Erakunde gertukoena zarete herritarrontzat. Tokiko esparrua oso egokia da gainera parteatzearen alde egiteko eta herritarrak ere inplikatzeko. Horregatik, Gipuzkoako Aldundia eta udalen arteko elkarlana berrio diot ezinbestekoa da. Babes berezia eskaini ahal izan diegu udal txikiei ere foru honen bitartez. Baliabide gutxiago dituztenei lagundu nahi diegu. Sarea oso lagungarri izango zaie. Sareak ere eskumen importanteak egiko ditu hemendik aurrera. Eta funtzionamendu malgu eta arina eraginkorrak izateko. Eta neko nuke gainera hemen ere apustu berezi batekin desburokratizazioaren alde. Eta ulertzen dugu gainera sare honek, foru honek horri heltzeko aukera izango duela. Eudelekin ere batzorde bat sortuko dugu elkarlanean aritzeko. Gipuzkoatik haratago ere neko genuke elkarlanean aritu. Ekimen aitzindaria da Euskadi mailan eta nik esango nuke baita estatu mailan. Indarri politiko guztien babesarekin jaio da ekimena eta organu berriaren osaketa zein horren eginkizunak ere adosteko lanketa baten ondorioa izan da. Ekarpenak eta iradokizunak guztiak izan dira kontuan. Eskertu nahi dut benetan Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean alderdi politiko guztien prestatasuna. Ustet jatorri ibili gehala eta danok behar-beharrezkoa ikusi dugula hau abian jartzea. Gai izan behar dugu hemendik aurrera ere, nola ez, denon artean herritarren partaidetza alderdikiretatik kanpo usteko. Eta abian gaude, eta nik esango nuke abian gaudela alderdi politiko guztiak. Uste dut bide honetik goazela, udalak eta aldundia organu bakar bat, danak hor lan egiteak, indarrak batuz, mugarritzat jo dezakegu. Eta badakigu ez dagoela partaidetza eredu bakar bat, eta gaur ere hori garbi
ikusiko da. Badakigu ikuspegi eta joera desberdinak daudela partaidetzan. Baina desadostasun, esango nuke, denak bat gatozela partaidetza bultzatzeko beharraren inguruan. Herri nazio mailako apustua delako. Are gehiago, badakigu alor honetan ez dagoela errezeta magikorik. Partaidetzan ezinbestekoa delako elkarrengandik ikastea. Esperientziak eta esperientzia arrakastatsuak eta praktika egokiak partekatzea. Gaur egingo dugun bezala. Etengabe aldatzen ari den alorra delako gizarteare aldatu egiten den heinean partaidetza ere eta politikak egiteko moduak ere aldatzen ari direlako. Asko dago oraindik ere egiteko eta hobetzeko. Eta badakigu erronka handia izango dela, esperimentatzera eta ikastera behartuko gaituena, probak egin eta huts eginez. Eta hori aitortu beharra daukagu. Batzutan ez dugula asmatuko. Eta huts ere egingo dugula. Eta huts egiten dugunean ere, hori ere kontatu egin beharra da dugula. Eta naiz eta inertzia eta erresistentziak izan, horiek ere gaindituko ditugu, ziur naiz. Jarduera egoki horiek paradigma berri horretatik abiatuta bakarrik lortuko dugu denok nahi dugun emaitza. Udalak elkartzen dituen espazioak ere, eta kongresu honek ere, metodologiak eta prozesuak partekatzeko balioko dute, irizpideak bateratzeko, arlo metodologikoa funtseskoa da partaidetzan, eta ulertzen dugu baita horiek ere gaur aztergai izango ditugula. Zer egiten den bezain importantea delako, nola egiten den. Berme guztiak eta joko arau garbiak edukitzea nahi dugu prozesu guztietan. Elkarlanaren bitartez, ereduak finkatu ahal izango ditugu. Deliberazio prozesuak nola ari diren garatzen, Gipuzkoan, nola ari garen Gipuzkoan ere aurrekontu partatzaileak garatzen, nola burutu diren zenbait konsulta, partaidetza eredu berriak esan bezala izango ditugu izpide. Kongresu honekin ere espazio bat sortu nahi dugu, nun erakundeok, herritarrek eta eragileek Gipuzkoako partaidetzaren orainaz eta etorkizunaz hausnatu ahal izango dugun. Tokiko eta nazioarteko adituekin hizketan, zalantza, interesak eta ikuspuntuak partekatuz. Bereziki emaitza onak izan dituzten partaidetza proiektu horien gainean hitz egingo dugu. Lanketa hori oinarrizkoa da partaidetza eremuan. Eta partaidetzan ere, eta hemen ere askotan ez dugu honetaz sakon hitz egiten, metodologiak eta prozesuak daude, horiek esperimentatu egin dira zenbait kasutan, eta orain tokatzen zaigu horiek aztertzea, ahuleziak zeintzuk diren identifikatzea, eta hobekuntzak ere abian jartzea. Eta horrela egingo dugu denon artean aurrera. Horretarako Gipuzkoan egiten dena, balioan jartzeaz gain, neko genuke nola ez nazioarteko mailako arrakastako ereduen berri eman ahal izatea datozen 2 egun hauetan. Eta egitasmo hau nola ez etorkizuna eraikiz ekimenaren testuinguruan kokatzen dugu Gipuzkoako Foru Aldundian. Ez gaude ohiko ekimen baten aurrean. Aitzitik gure erronka premiazkoenak detektatzeko, Gipuzkoaren begitatik detektatzeko zeintzu diren erronka horiek, horiei aurre egiteko moduak diseinatzeko eta ingurumen errealetan horiek esperimentatzeko eredu berri baten aurrean gaude. Ondorioak aterako ditugu eta proiektu arrakastatsuak Gipuzkoa osoan neko genuke ezarri. Beraz, 2 egun hauetan badugu zer ikasia eta zer egina, eta seguru nago gainera kongresu honetako parte hartzaileen maila eta ibilbide bikaina ikusita orain arte, ekarpenak benetan aberasgarriak izango direla. Eskerrik asko guztioi.